Gaur egungo testuinguru ekonomikoan sindikatuek herrialde baten garapen ekonomikoari egin diezaioketen ekarpenik aberatsena epe ertain eta luzeko estrategiak ondo definitzean datza. Momentu honetan, sindikatuen errebindikazio nagusiak langileriaren soldata eta lan baldintzekin oso lotuta daude. Pauso bat aurrera eman eta herrialde horretako enpresen erabaki ekonomikoetan hitza hartzeko apustu egiten baldin badute, hori izango da bermerik nabarmenena etorkizuneko soldatak eta lan baldintzak onak izan daitezen. Orain arte langileen soldatak eta lan baldintzak errebindikatzen zentratu diren sindikatu horiek pauso bat aurrera eman eta enpresen aktibitate ekonomikoan hitza hartu nahi izateak printzipioz salto handi bat dela dirudi estrategia sindikalean. Nolanahi ere iruditzen zaigu egin beharreko pausoa dela. Hori izango baita azken finean etorkizuneko langileen lan baldintzak eta soldata onak mantentzeko bide nagusietako bat. Zentzu honetan, sindikatuek enpresen gestio ona aldarrikatzen dutenean edo inbertsio politika zuzenak exekitzen dituztenean, bai teknologia berrietan edo formazioan, egiten duten gauza bakarra da etorkizuneko soldatak eta lan baldintzak errebindikatzea. Honenbestez, garaia aproposa da honakoa sindikatuek lan ildo berriak zabaldu ditzaten. Orain arteko lan harremanen kontzepzioa zaztu gabe eta kontuan edukita lana eta kapitalen arteko interes talkaz, beharrezkoa da variable ekonomikoetan oinarritutako lan harreman berri batzuk bultzatzea.